Donostiarrok prest gaude. 2018 urratsak emateko garaia da. Herri honetan bizi izan dugun gatazkaren sufrikarioa ezin dugu gehiago luzatu. Badira 6 urte baino gehiago, etak bere jarduerari amaiera eman ziola. 2 urte erabateko armagabetzea eman zuela eta iragarri berri du etak bere desegitea. Jendarte zibilaren parte hartzearekin izan zen posible hura. Horrexegatik uste dugu, euskal jendarteak ere presoen eskubide urraketekin amaitzeko aktibo egon behar duela. Frantzian irekitako bidea presoen egoerari irtenbidea ematen hasteko baldintzak sortzera iritsi da. Eta badirudi berehala hasiko direla espetxe politikan aldaketak. Espainiak bereari eusten diola ikusita, jarrera bakartuan dagoela erakutsi behar dugu. Bide horretan, aurten Donostiako auzoetan ekimenak egin nahi ditugu donostiar presoen muturreko egoerak salatzeko. Argazkiren zati bat hauxe da. 60 urtetik gorako preso bat. Larriki gaixorik dagoen preso bat. 4 presok 20 urte baino gehiago daramate espetxean. Ia 100%a lehenengo graduan. 8 motxiladun ume. Konponbidean urratsak eman behar ditugu. Eta ekimena borobiltzeko, Donostiarrok urte bukaeran elkarrekin egingo dugu azken ekimena. Aurretik, zonalde desberdinetan elkarturik, bertako gaiak zabaldu eta salatuko ditugu. Maiatzaren 20an, motxiladun ume eta nerabeek bizi duten egoera salatuko dugu Loiolan. 104 aur nerabe hoiek gurasoetako bat edo biak espetxean dituzte. Eta beste 2 aur daude espetxean, beraientzat behar bezalako baldintzak betetzen ez dituzten amen moduloan bizitzen bere amatxoekin, Euskal Herritik 600 kilometro baino gehiagora. Guraso hoiei espetxe onurarik gabe betetzeko ez ohiko legedia ezartzen zaie. Lege arrunta aplikatzen hastea eskatzen dugu. Askok zigorraren 3 laurdenak beteak dituztenez, gaur bertan etxean beharko lukete. Beste batzuentzat, 3. gradua erabat aplikagarria da. Gehiago luza ezin daitezken egoerak kalean salatzeko garaia da. Eta horretarako, adin guztietako, sentsibilizazio askotariko, norbanako gehienok elkarrekin egin behar dugu. Ilaren 20ko ekimenaren berri ematera etorri gara gaur Loiolara. Goizeko 11 erditan jolasak hasiko dira Latxarien plazan. Eta 12tan, bat egingo dugu Martuteneko espetxe aurreko asteroko bilkurarekin. Ondoren, gizakatean abiatuko gara, batukadarekin batera Loiolako plazara. Ekitaldia, ordu batak eta laurdenetan izango da. Sare herritarra!